Ego berriko garaia hurbiltzen den honetan lan eta lan topatu ditugu ate mozkinak saltzen dituen Arnabarreko langileak. Bere buruzagiak azaldu digu bezeroek zein den gehien maiteta erosten duten produktua. Arratsalde on ikusentzuleok eta ostirala ere iritsi zaigu, beraz asteburuko planak ere proposatuko dizkizugu gure saioan, baina aitzinetik aktualitatea asteragoaz. François Bayrou izendatu du Frantziako lehen ministro Macronek. Modem alderdi zentristako buru, Paueko auzapez, ongi ezagutzen du Euskal Herria Bayruk. Iparraldea eta Biarnoa barne hartzen dituen departamentuko presidente izan zen, eta seinaletan euskara sartzea ahalbidetu zuen orduan. Ostean, berantago hezkuntza ministro izan zelarik Seaskako ikastolak legezatu zituen. Gertutik ezagutzen du eskualde hizkuntzen auzia adibidez, Okzitaniera 10 hizkuntza du. 2014tik Paueko auzapez da, baina alkatetza utzi zuen berriro ere Parisera joateko 2017an. Justizia ministro izateko. Kargua baina utzi behar izan zuen berehala Europako Parlamentuko gezurrezko lanpostu batzuekin lotutako afera dela eta justiziak baino absolbitu egin zuen ostean, nahiz eta fiskaltzak helegitea jarrita duen. Izendapenaren ostean, erreakzioen tenorea. Iparraldeko 3 diputatuak ezkerreko koaliziokoak dira, eta momentuz... Le président de la République n'a toujours pas compris. La gauche est arrivée en tête... Frantziako presidenteak oraindik ez du ulertu ezkerrak irabazi zituela hauteskunde legegileak, dio Colette Capdevielle sozialistak. Lehen ministro berriak hitz egin arte itxarongo du, Macronen politika berari eutsiko ote dion ikusteko... Est-ce qu'il est capable d'entendre... Edota gobernatu nahi duten eta berekin lan egiteko prest dauden ezkerreko demokratak entzuteko gai izango ote den ikusteko. C'est à lui de le dire. C'est à lui de le dire. Erantzuna arkeman beharko du, gehitu du. Eguberrirako egun gutxi falta diren garai honetan lan eta lan ari dira Ortzaizen kokatua den ahateko izpenak saltzen dituen Arnabar etxean. Horai da garaia printzipalena guretzat, guk gure xifria urteaena egiten dugu eren bat azaruan eta abenduan kondatuz. Orduan horai da garaia lanean hartzeko. Azken asteetan jende askok internet bidezko eskaerak egiteko ohitura hartu du, baina horretaz gain Euskal Herrian gaindi egiten dituzen merkatuetan ere mozkinak saltzen lortzen dute. Izan dira iragan asteburukoan Gernikan eta Mundakan ginen, orai hasiko da Santa Logiko feririetan, esanen gira Tolosan, Agasaten, Azpeitian eta hola. Baina internet zein merkatuetan zein da gehien erakartzen duen mozkina? Abenduan ahate egibela, orduan lofoaga, hori da gehiena saltzen, eta baita ere konfitak, isterrak eta horik. Hain zuzen ohiko mozkinak dira arreta pizten dutenak, baina hala ere berritasunak eskaintzea ez dute baztertzen Arnabarren. Berritasunak ez ditugu anitz atera urte txarrak eukan ditugu gaztigipiarekin eta ez ditugu anitz atera berritasunik, orai aigira berriz kalkuran pentsak da berriz ateratzeko gauza berrizi batzu. Aurten zorionez gazte gripearen kasurik ez da agertu iparraldean, baina hala ere beti erne daude ekoizleak. Ez da problemarik izan aurten, naiz, janduzun bezala landestan izan dira 2 kasu, eta iduriz sartua bere lana egiten duela, eta oraindik ahun kalme da, ez du beste kasurik, ez dituzte beste kasurik aipatzen, orduan beti goiten gira zain, horren aldetik normalki behar dugu urte bukaera hau untsa pasatu. Eguberri hurbiltzen den garai honetan gonbendio bat ere luzatu du Michelek. Eguberriko foie gras jarratea eta jastatu ez dutenek behar dute jastatu behin eta ona jastatu beti, hori da. Guria edo produktu txipiarenak gibel goxoa aurkitu, hori da importantena.
Arratsaldeon ikusentzuleo ostirala da, beraz asteburuari begira jarriko gara eta hainbat plan proposatuko dizkizuegu eta nik proposatuko dizuet lehenengo plana. Hain zuzen, gaur arratsaldeko 7:00 Ziburuko Baltsan elkartean Urruñako kuskus txarangari buruzko dokumentala eskainiko dute. Arrira eta Mondragon Unibertsitateko ikasleak kuskustu parean ondoan elkarrekin izenburua duen dokumentala osatu du aurten. Duela 40 urte sortu zen txarangaren ibilbidea du hizpidelanak, baina batez ere taldearen ekarpena azpimarratu nahi du. Txarangako kideen lekukotasunez gain senidek ere hitz egiten dute 80 minutu irauten duen dokumentalean. Beraz, esandako arratsaldeko 7:00 eskainiko dute dokumentala eta sarrera 8 eurotan izango da. Kuskustu ere horre izango da, presente izango da hitzorduan eta pintxoak ere eskainiko dituzte. Beste hitzordu bat Aitorren eskutik. Bai, gaur ostiral arratsalde honetan haize freskoa dugu eta justuki haizea dator bertso saioa izango dugu Pagolan. Justuki ekimen honen helburua da bertsolari gazteei, bertso eskolatik atera berriak direnei eta plaza eskaintzea eta beraz, Gipuzkoako txapelketako finala izango dugu bihar, bezperan oraindik ere maila hortan ez daude, baina bidean diren bertsolariei plaza eskaintzeko aukera eta hazi berri ez disfrutatzeko aukera izango dugu arratsaldeko 7:00 esan bezala Pagolan, urririk eta auzteia ostatuan. Asteburu askotan gainera, ez dugu hitzordurik izaten, asteburu hau bete dator eta beste hainbat ere aipatuko izkizuet bertsolaritzaz gain tartean gaur bertan Larresoron arratsaldean Tristan Murgi izango dugu, bakarlaria, musikari eta ahots ederra duena, nahiko esperimentala eta bihar ere hainbat kontzertu denak aipatzerik ez dugu, baina beste hauek izango ditugu, Baionan hasita goizeko 11:30 Magiru Lapeirat, Kukubert bezala bere buru ezagutzera ematen duena, bakarlari artista bezala, hainbat taldetan ere ari da, besteak beste Miseliun, nahi hori ere musika esperimentala, elektronika eta egiten dutena, baina bakarlari bezala ere aritzen da eta bihar bertan Biltxokon 11:30 entzuteko parada izango dugu. Bihar arratsaldean ere beste kontzertu eder bat, Kalakan bikotearen eskutik, aurkezpenik behar ez duen bikotea, hau ere urririk izango da, Arrosako elizan arratsaldeko 6:00. Ordu berean eta hau ere Baionan, Patxokian arratsaldeko 6:00 pop-rocka egiten duen taldea, bikote batek sortua, 8 izena duena, eta hauek ere, aski ezagunak, hainbatetan aipatu izan bai ditugu gure tarte edo saio honetan, eta ikusten duzuen bezala, beste hainbat kontzertu ere badaude, baina hau isek proposatuko izkizuet, ostiral larunbat honetan, musikaz eta kulturaz gozatu dezazuen. Ikusten duzuen musika, bertsoak eta orain, pastoralak. Hala da, Jure, bi gomita baten prezioan, bi hitzordu, Baionaldeko gaskoizaleek pastorala, le laio dena da, Eguberriko pastorala, eskainiko baitute, hori hemen Angelun, Kintau antzokian, bi emanaldi, 20 urte, ez dela olakorik gertatu, bi emanaldi erran bezala, bat biarratxean, larun bat arratxean 8:00 eta bigarrena igandean arratsaldeko 3:00, hori lehen gomita. Eta bigarrena, guraso. Guraso badakizue, hor biltzen direla bortz guraso eta showa egiten dutela, hortik etortzen da izen hitz joko hori, eta horiek ere hitzordua finkatu daukute, zeren biarratxean Eguberriko kantaldia ospaituko baita Bixintxo gelan, hori beskoitzen, arratseko 8:30 goiti, taulen gainean Leizarraga kantuz eta guraso erran bezala, hortxe dire Maider Zigarroa, Katia Linindaburu, Amaia Perruz, Magi Miranda eta Filip Albor aur kantak eskaintzen dituzte bereziki, baina martxa bereziarekin, saltsa berezia, doinu berriak hori behar dugu ere, eta Eguberriko ekitaldiak erran bezala, pastorala alde batetik eta bertzetik Eguberriko kantaldi hori biarratxean beskoitzen, Bixintxo gelan, guraso entzuteko eta bi solas egiteko parada ere bai Jure. Ikusten duzu, ikusentzuleok baduzu zer egin asteburuetan, beraz guk hemen utziko dugu gaurko saioa eta agurtzeko Magilu Lapeijadekin egingo dugu, igandean itzuliko gara, bitartean izan ongi. Aire tun txikitun,
naire tu txikitu, naire tu